Gaurkoan, softbola izango dugu protagonista eta horretarako basagutuko ditugu bi zarauztar, Espainiako txapeldunak gelditu diranak. Gaurkoan gurekin daude. Eta hementxe ditugu, kaixo, egunon? Kaixo, egunon. Zuen izenak? Eider. Eidoia. Bueno, konta guzu pixkat, lehenik eta bain zorionak, konta guzu pixkat, nola izan zen Espainiako txapelketa? Gure intentzioa zen jolaztia eta ondo pasatzia kanpeonatua, batuntzako azkena izan zalako, ekipo batzuntzako. Eta partidu irabazten junginean, azkenako finala iritsi eta irabazita. Ondo. Eta esan da bezala pixkat txapelketa hau, nola jolaztu zen, zeta aldekin jolaztu zen, porque zuek bakak zue jolakalari batzuk, gipuzkoako hainbeste taldetan, eta nola zegoen? Bedez partiduak ondo juntzian, aurrenengo partidua Ordizen kontra izan zen, aurreko urteko Espainiko txapelduna, eta ez genuen espero irabaziko genuniko bintzat txapelduna dianez, etzea juten oso konbentzitu eta irabaziko ezunik. Bildurroreken jutezea, aldezun ondo nahi ezu, disfrutako ezu, baina alare ez dela beti irabazteko, baina algenun nahi genuen, da irabaz izan, sortzi bat, hasik eguztua. Baina esan da bezala, Donostiko Kraf Atletiko San Sebastián taldeakin jolazen duten. Bai. Oain dala gutxi, aukera alkenu genuen jolazteko beste ekipo baten hori joz aparte. Eta aukera hartu genuen, eta eskenako ondo laguntza ekipo guztua lagunakin. Eta eskenako partidak irabazik, ekipo oso nadare bai, eta oso guztua bai. Nola dejoa pixkat softbola mena zarautzen inorretzako taldean? Leheno beto zijoan, oain ja taldia jolasteko moguan bintzat ez dakau. Horretik anjumera izan genuen bai hori joan eta atletikon daola. Baina, bintzat, ilusio hori badakau, taldia sortuko ala, toki jaukiko deula entrenatzeko, eta beste ekipua jolasten nahi den bezala, inorritzari izango ala olako talde bat, eta zerbait eta berko deula. Oain arte orduan, aizate pixkat, lau bost jogalari, eta juten, taldez talde jolasten, aukerak eukitzen, eta baina, ideia da pixkat, berriro eukitzea, aukera hori, talde bezala. Gutxi gara zen bandazka falta zeia? Neska bat daude, garrikan maren dut da, baina bakoitza etakit, zazpi neska sortzen neskakin nahiko izango zen, pixkak egin baina bai. Igual berriro boldotuko gara txapelketa honetara, lehenengo partida Ordiziak irabazen zenuten, beste partida irabazik, iatenak irabazen zuen. Baina igual pixat, zailena norekin izan zen, nolako? Finaleko azkenengo izan zen, hasieran irabazten junginean, baina oso konbentzitutarez. Jogalare behaiek irabazten hasi zian, remontatu zuten, guia, gehien maiak pentsatzen genuen galduingo genula, ja diferentziak intzi joazten. Baina, segiru, algenuna egin genuen, eta aurreatea zen, baina, etzan errez-erreza izan, taliare behaien ona da, indartuak dira, jogaldi oso ona da, baina, altzan egin, da irabaz izan, da eskerrak. Azkenian bai, biaia enbate bezala, 6-6, gero... 6-6, baina gero 6-6 desenbateakin, Jolaztu genuen azkenenko entrada arte, gero traen brek jolaztu zela dela 6 egin zen, eta hori desenpatatu inbertzala. Eta jarri genuen jokalari bat bigarrengo bazian, behar eketuten karreraik lortu, eta guk lortu genuen bigarrengo bazekua sartzia, bate-bategatik, eta... Irabazteko mantzaila, Entzionek izue, eta orduan urrengo plana zen izango zein da oporretan zaudete, edo noiz jasiko zer berri entrenatzen, eta... Urrengo hilabetian jasiko berri entrenatzen pretemporadakin. Eta gure asmoa da, zarautzen ekipua aurrak jarraitzia, jokalaria gehiago lortzia, eta parte Atletiko San Sebastianen segitzia entrenatzen, jolazten bai, baina inorritza ahaztu gabe, beti ere hortxe. Lehenko herriko taldi eta gero, aukera bali madure kanbo jolaztea, kanbo nahi jolaztea. Oain gainera, igual beste aukera gehiago dakagun zelaien entrantzeko, hastiko kirogunean arazoak izan ditugu batzutan, oain igual pixka goito, aber lortze deun, ez? Ez da belki leko handikan jolazteko inoiz, oroketan gaude oain. Eta ez da gaizki baino, leko biago bali mazeon, eskozo beto. Zuek gutxinez eskatu, gero ja lortu ez da. Baina beste gauza da. Baina gauza hori lortzia, inortza bintzat aurratatzia, lehen osan bezala talde bat izatia, eta Atletikokin egan bezala da ondo gotiaz, inortzekin berdina inalizatia bintzat, eta zebetatzean. Ondo. Berriro, zorionak bilai, eta beste bat ere, mentxe aurkitzen geran, alkertzen geran, esaten berriro, Espainiako txapelketak desatela, edo, ez dakit zeta bat gehiago gelditzen da, edo munduko txapeldunak, zer gelditzen da? Europako kanpeonatuare bada, Probatuko jo?
Bai. Bueno, eskerrik asko bilai. Vale, eskerrik asko.